Ia paion, Eba, ongi etorri. Gere asko. Bueno, nun eseri behar dugu, hementxe. Ondo algara. Ondo. Bueno, gaur lanari esegin da, edo goizago mugituta. Goizero bezala goizkekia, bueltein dugu, eta bueno, zorionez beste batzu daude lanean, eta honea etortzeko aukera izan dugu. Erki, eskartzen dugu alegina. Jon, zu Hondarribiko Mugarri eta Baserriko semea zara, oso kiroltzalea, kirollaria ere bai, trialsinean aritua, besteak beste? Bai, urtetan txikitatik 2022 urten arte trialen aritua, profesionalki, eta, bueno, orain kirola alde batera utzita, eta bueno, baserrian buru belarri. Aitonak eritasunagatik erretiratu behar izan zuen, zuk 15 urte zenituela. Zuen etxean izan altzen, katea eteteko arriskurik? Egia esan ez, Aitonak momentu hartan eritasunez uko egin behar izan zion ustiategiari, eta gauetik goizera esan zuen, aukera hor duzue, nahi baduzue hartu, bestela guztia saldu, eta ez da ezer pasatzen. Eta momentu hartan amak gogoz ekin zion, bere aldamenean jarren izan ilanean, eta orain arte, pausoz pauso, iritsi garen lekur arte. Eizu, Jon, zu artean oso gazte zinela, zerealak Chicagoko burtsan zuen kotizazioari begira aritzen omen zinen. Bai, tamalez, globalizazioaren arazoetako bat da, ez? Guk aurrez aipatu duten, guztiak aipatu duten bezala, produktua bertan sortzen dugu, eta niretzat kalitatez altuagoa edo kalitatea handiagoa den produktu bat sortzeko gai gara. Baina, askotan, lehen gaiak kanpoan erosi behar ditugu. Eta, globalizazioaren akatxetako bat edo globalizazioak arrastratu gaitu, guk erosi behar ditugun lehen gai horiek Chicagoko burtsan kotizatzera, ez? Eta gure zenbakiak ateratzeko, bertara behiratu beharra dago. Gaztea zara oso, zeure garaiko gaztea zara, eta sare sozialetan egur batean ikusten zaitugu? Horren beste baserritarrekin hizketan, esango nizuke momentuetan gehiegi, eta pixkat gain hartzen ari nagoela, eta honi ere frenoa jarri behar zaiola, gauza asko etortzen dira batera, eta buklean sartu ezkero, esatzezu, aurrekoan mugikorrak esan zian, usas este dispositivo de media 3 horas y 30 minutos al día. Eta son, ostras, igual, honi ere frenoa pixka jarri behar zaio, baina, egia esan gure produktua ezaguzarazteko eta saltzeko, ongi etortzen dela. Batzuetan beldurra ematen du, ordu betean deskonektatzen duzu eta piztutakoan 72 mezu dauzkazu. Ez dizut gezurrik esango, gauean ora jutekoan gaueko 9 aldamenean uzten dut, eta goizetan gaur bezala goizean 5 jeikita, ez dakizen bat jarraitzaile gehiago, 20 mezu erantzuteko, eta beldurra ematen du. Eta zein da sare sozialetan zure helburua? Merkatua ezagutaraztea, merkatua bilatzea? Hasieratik gure lana ezagutaraztea, ez? Pertsona batek, kasu honetan Mugarrietako haragi-puska bat ahora eramateko, ikus dezala atzean dagoen lana, ez? Ez dela haragia egun batetik bestera sortzen, beila behar dira, txala behar dira, urtetako prozesua da, eta hori ezagutarazi eta atzetik dagoen lana ikus dezaten, ez? Egia da horrek eraman nahuela marketing edo nire baserriko irudi bat sortzera, eta horrek produktua merkaturatzeko asko laguntzen duela. Iruditzen zait, Santo Tomas Lizeoko ikasleentzat oso erakargarri izan zaitezketela agurtzane eta zu bezalako ereduak. Zuekin konektatzea, elizatekeela hain zaila izango haientzat. Esateko, jasotzen ditudan mezu gehienak landa eremutik kanpoko jendearen mezuak direla. Bertan landa eremuan edo baserriari lotuta dauden jendearenak baita ere, baina gehien bat mundu hortatik kanpo dagoen jendea da gehien bat interesatzen dena, eta sektoreari lotzeko zer pausu jarraitu behar dituen, edo eta zein aukera dituen galdetzen jende askok gure gana egiten duela. Oso gaztea izan arren, Jon, tradizioari garrantzia handia ematen diozu, aipatzen duzu betiko jarduei eusteak zenolako garrantzia duen zuretzat?
Bai, bueno, Aitonak gizendegia zuenean, lan egite modua volumena ekoiztea zen, pentsua lastoa kanpotik etorri, o kanpotik erosi, txalak inguruko baserritan erosi, eta haragia sortzea zen helburua. Baina, horrek duen loturarekin, ez? Txikako burtsan ez erala gora balin badoa, zure ustiategiko margenak ere murrizten dira, eta, orduan, erabaki hartu nuen, inguruko landa eremuak galduta zeuden lurrak berriz ere martxan jartzea, eta animale horiek mantendu eta gizentzeko lehen gai horiek gu geu sortzea, ez? Eta, azkenean kate bat sortzen duzu, animaliak, larreak, lurrak, produktu on bat sortzeko eta oreka hori bilatu alizateko. Merkatuan beti izan da oso garrantzitsua norberaren produktua saltzen jakitea, eta Jonena iruditzen zait adibidea aparta dela. Hizkuntza nola darabilen, mezuak zein argi eta egoki zabaltzen dituen, mugarrietatik mugari gabe Jon Areitio. Behon da izula, eskerrik asko!